beldurtu egin zarete, aizue ongi etorri Izaskunen kutxa misteriotxura. Arimen gaua gerturatzen ari da eta gaurko atalari ukitu misteriotsuago bat eman nahi izan diot. Gaur barruan sartu dana, iletsua da eta jendea asko beldurtzen da. Bai, asmatu duzu zer den, ea gure gaurko lagunak nola moldatzen diren. Ikusi. Hau Izaskunen kutxa misteriotsua da. Nik hemen barruan zerbait sartu dut. Eta zuen lan izango da, barruan dagoena zer den asmatzea, ados? Zuen artean eztabaidatzeko aukera izango duzue, hitz egiteko aukera izango duzue, baina denbora agortu orduko erantzun bakarra eman beharko didazue, ados? Eta oso galduta baldin bazaudete, pista bat ere ekarri dut zuentzako. Ados. Asmatu ezean, parean ditugun pastel goxo hauetan sartu beharko duzu aurpegia. Etxan erakutsiko dugu aurrena zer dagoen, eta ondoren eskua sartuko duzu, ados? Ea ba, 3, 2, 1, denbora, sartu eskua. Bizirik dago? Ez dago bizirik. Eta mugitu egiten da, ala ez? Bai? Nahiko nuke jastelu bat izatera kutxa barnean. Txantxa izan da, mugiko jarri dut zoioa, txantxa bat izan da. Intsektu bat? Intsektu bada. Eta ze intsektu da? Astapenean zaila izan da. Pista bat emango dizuet, Begi bat baino gehiago du, naiz eta batzuetan ez duen ondo ikusten. Armi-arma bat? Armi-arma bate da. Bai. Bai, armi-arma da. Astapenean nire pixkat beldu jiten zuen, baina ala ere usartakara. Ez urretakoa. Ai! Beldurtu egin gara. Ea, baina kontuz, beste zerbait ere badago kutxa barruan, sartu berriro eskua. Eta badira gauza tipiak. Otso ondo! Zer da? Goxokiak. Goxokiak dira, baina zer goxoki dira, guain? Egunez zabalik, gauez itxita. Begiak? Bai, erantzun zuzena, begiak. Zureak baina ondixeagoak dira, aize? Bai, ez da? Zer da? Iargia? Iargia? Luma? Ba, sentitzen dut bikote, texe hasi betorrokoak entzen. Aurpegiak pastelean sartu beharko dituzue prezadete! 3, 2, 1... Pixka bat guria zen eta ez dut asmatu. Eta aurpegiak pastelera! Zondo! Aizen bikain aritu zarete, haupa naiz, eta haupa luma, Ez duz asmatu begiak ziren. Haze divertigarria izan den gure gaurko atala. Ongi pasa dugu, ez da jargi? Bai, ongi pasa dugu. Aizue, zuek ere kutxa barruan sartzeko proposamenak baldin badituzue, bidali sare sozialen bitartez. Eta arima gau on! Hurrengo astera arte, agur!